Beñaten baserrian bertako arrazak besterik ez. Artzain txakurronek sasi ardiak zaintzen ditu. Baita azpigorri hauntzak edota euskal oio hauek ere. Arraz hauek guztiak bizirik mantentzeko borrokan ari dira hainbat baserri eta elkartetatik. Aspaldiko 20 urtetan hasi gara berreskuratzen arrazak eta elkarteen bitartez hasi gara lantzen bai genealogiak eta bai produktuan salmenta. Bi dira erronka nagusiak, batetik merkatuan tokia aurkitzea. Ez dago errazak salbatzerik, produzio batera ez badugu bideratzen asuntoa. Eta bestetik gazteak erakartzea. Izen beharko lirik nik uste dut gazteari lagundu ehuneko ehunean. Azkenean hartzaila da medio natural ingurua mantentzen dauen agente bat, ez? Borjak berriz enkarterriko astoaren alde egiten du lan. Errigoitin hogeta bat ditu eta badaki astoak bizirik irauteko hainbat oztopo dituela. El burro aquí había en todos los caseríos, el burro era usado como una herramienta de trabajo, de las más imprescindibles. Pero ahora ya, desde que empezó la mecanización, los tractores, pues es un animal que no tiene ningún uso. Premiazkoa da bere esanetan astoari erabilera ematen asmatzea. Yo le estoy buscando un poco futuro, yo estoy empezando a ordeñarles y estoy haciendo jabón de leche de burra. Jaurlaritzak urtero ematen ditu bertako arrazak babesteko diru laguntzak. Aurten guztira 360.000 euro.